Pasaden ostegunean, PSN-ek zerrenda bakarra baztertzeko lege proposamena aurkeztu zuen parlamentuan, eta atzo bertan Ezkerrak adierazi zuen hori babestuko zuela. Beraz, Nafarroan hizkuntzako zerrenda bakarra aurrera joateko aukerak nabarmenki murrizten dira. Aipatu beharrekoa da UGT sindikatuaren ikuspuntua ezagutu nahi genuela, zerrenda bakarraren aurkako jarrera azaldu baitutelako hasieratik, beste sindikatu eta alderdi politikoekin batera. Baina zoritxarrez, azkeneko unean ez dugu haien parte hartzea izateko aukerarik izan. Berriz, Esteila sindikatuko Amaia Zubietak gaiak hartu duen bidearekiko etxipena eta dezepzioa agertu du. Lege proposamena aurkeztu duela PSN-ek eta zalantza zegoen ze jarrea izango luketen partidua sustengatzen dute, osea gobernuak sustengatzen duten partiduek. Eta bueno, atzo izan zen publikoki Izquierda Ezkerrak ja adierazi duela bere babesa emango diola lege proposamen honi. Lege proposamen horrek badu artikulu bakarra eta artikulu horretan esaten duela oposizio zioetarako arautzen duena dala errege dekretu bat, orduan hemen hori ezin dala aldatu, eta errege dekretu horik ez duela esaten aukera ematen duela, eta horregatik zen gobernuaren proposamenak, azterketak egiteko espezialitateka, eta ez bereizturik hizkuntzetan, berez denodakigun bezala bakarrik Nafarroan gertatzen dela era honetan, erkidego guztietan, hizkuntza propioa duten erkidegoetan egiten dela batera, bakarrik espezialitateka, ez bereizturik hizkuntzaka. Baina artikulo gehigarri bat egiten duela, oinarritzen dela errege dekretu, sarbideren errege dekretuan, eta esaten duela Nafarroan bakarrik izango da aukera egiteko espezialitateka eta hizkuntza bereizturik. Hori eztabaidatuko da parlamentuan, ja data jarrita dagoela, izango dela abenduaren 21ean eztabaidari hasiera, eta ni ustez bukaera emango zaio egun horretan, badakoela artikulu bakarra, eta oso argi erredaktatua, helburu bakarra da komentatu duguna, eta ja boto nahikori baldin batu aurrera eramateko, horrek eragozpenak sortuko dituela beste intentzioiek aurrera, bukatzeko, diskriminazioekin bukatzeko ibilbidea moztuko dela erabat. Orduan, asmo honak, baina dezepzio handia. Jarrerak oso egonkorrak dira, egonkorrak eta gorrak, partido politikoek defendatzen dutela bereizkeria hau, erabat gorra daudela, egon gara parlamentuan behin baino gehiagotan, eta gainera argudioz beterik, baina entzun nahi ez duena, badira gorrak baino kerragok. Tamalez, alase ematen du, ez? Izquierda Ezkerrak oso postura argia du, zeinekin jokatu behar duen honetan, eta kasuan gehiengo sindikalaren iritziaren kontra, eta horrekin bat aintzinako erregimena sustengatu zuten horien guztiekin bat eginik. Baina hori Izquierda Ezkerraren autua da, ikusiko dugu dena den, hainbat gauza legez arautu aldinen edo foru dekretu bidez, ze badira hainbat eskumen gobernuari dagozkionak eta ez parlamentuari. Tamalez, izango gainateke Espainiar estatu osoan toki bakarra zeinean hizkuntz bat ezagutzeak nunbaiten ateak zabaldu ordez ateak itxiko dizkizun. Ez hori bakarrik, bi hizkuntza ofizial dituzten erkidego guztietan ez da zerrenda bi daudela, baizik eta ezinbesteko betekizuna dela bertako hizkuntza propioa ezagutzearena, eta ezaren nahi zitze egiten beste munduko ezertaz, alderdi politiko desberdinek bereiek kudeatzen dituzten autonomietan, jartzen dituzte beraiek kontsideratzen dituzten baldintzak eta bar, eta bat bada bertako hizkuntzaren ezagutza. Eta hau gertatzen da Balear Irletan, hau gertatzen da Valentzian, hau gertatzen da Galizian, eta bertan inork ez du bazterkeriarik salatzen.